Arratsaldeon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Sestaoko kaikuk antolatutako bandera gaurko honetan eta mendeurrena gainera ospatzen dute kaikukoek demoraldi honetan teknikoki mendeurrena abenduaren 22an esan didatenez. Beraz, orain urte osoan zehar ospakizunak, gaur adibidez Ligako estropadera izan da, hemen goitzean, Zarautzen garaipenarekin gainera, pronostikoan kankaz gora botata, eta orain emakumerik gabeko jardunaldia dugu, Euskotren Ligak etena du, eta ez gaur eta ez bihar ez dira arituko Euskotren Ligako kirolariak, bai ordea Euskolabel Ligako kirolari guztiak, eta estropada ikusgarria izango da dudarik gabe gaurkoa. Gaztainazpi jauna, arratsaldeon. Baita zuri ere. Bueno, 7. jardunaldia, hau poliki bado aurrera, eta gainera gaur Ibaitzabalen estropada eremu berezia, estropada eremu klasikoa, eta Maria oraindik igotzen eta 2 orduko lana badago oraindikan hor gora, eta horren eragina, askotan bezala erabaki horra izango da egon. Bai, badakigu zer gertatzen den, ni esate baterako eremu honen defendatzaile sutsua naiz, hemen guri arrankoetaren historiako urrezko, orrialde asko idatzi direlako, eta hemen beti bezala batez ere korrontekin eta adibili beharko dugu, eta kontuan ardezagon, Mikel zuk aipatu moduan, 2 ordu barri izango dela itsasgora, eta orain naiz etezente daukagu, haizeak korronteak indarra galduko dute, oraintxe bertan jokatuko balit, nik uste dut, hemen diferentziak ikeragarriak izango liratekela eta bar, eta nabarmendu nahiko nuke, dagoeneko liga erena pasa dugula, goitik 3 traineru garbi ikusten ditut, ligarako, bai Zierbena ere, Donostiarra edozen garaitan bandera irabazteko pronto, eta iruditzen zait, beko borroka asko falta da, baina Santurtzi Santurtzi horre lehia eskueta luze baten atarian. Meira, lehen erenaren ostean esan dezakegu, urrutitxo dagoela. Hiltzat ez dugu emango, baina urrutitxo dago. Urrutitxo eta batez ere azkeneko asteburuan Mikel Santzu eta sintomak eskagarriak utzi. Bueno, eaga, asteburu honetan gertatzen den, Galiziarrentzat oso garrantzitsua da, hor zuloan geratzen baldin bazara gero, ez dagoelako, ez giro honik, ez gogorik, urrengo estropadei begira. Ea zer dioen gure lankideak, Eritz Hernandez lankidea prest dugu, pronto dugu, uretatik protagonistekin hitz egiteko, zuei beharrezko ñabardura guztiak eskaintzeko. Zurea da hitza, Eritz, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer modu zarete gu ondo. Aurreko igandean 2 metroko olatuak pairatu eta gero gaur hemen oso ondo, ur lasaiagoetan nire atzean Bizkaiko zubia, tradizio handiko estropada eremua eta tentuz begiratzen ari diren estropada eremua aipatu duzue, arratsalde aurrera joan ahala, mareak gora datorrela eta horrek eragina izan dezake txanden artean. Beraz, atentu, urduritasuna zegoen estropada horretik eta guk urduritasun hori guztia bildu eta zuei eskaintzen dizuegu oraingo bideo honetan. Animikoki ondo, ez da, hasieratik asumuten genuen gure rola zein zan, orduan ez gatxu sorprendiu, bez, ez da, kexa sorprendiu gatxu igual Koruñan emo genuen nibelak, orduan, animoso, goguaz eta alik eta estropadik onena etxea. Betiko ez da, isi asko da, korrenta bada, orduan estropada peligroso bat izaleike, peligroso baino, bizkate estropada pillo bat izaleike, baina, nik uste estropada potente bat, betiko modun, utzitsuko zen adanok. Astia bastante polita gota deu, eta esperientza pixka bak hau, pausoa gora egiteko, eta asteburu honetan demostratze deu. Demoraldi hasiera ez da erreza izaten ari, ez dakit barruan umorea eta nola dago, traineru barruan. Gu ekipua bat inda gabe, eta umore txut, eta gabe, oendik ez dugu amore eman, da saiatzen jarraituko dugu, gure nibelik honen eman arte. Aurreko asteburuan lidertza galdu zenuten, nola ekiten diozu asteburu berri honi? Lasai jarraitzen dugu, azkenan badakigu hau luzea dela, eta hasierako emaitza honak sentsazio honekin jarraipen hori ematea gatoz asteburu honetan ere. Espero dugu paper ona egitea, badakigu kale zozketarekin ere zalantza pixka bat izan dezakegula, baina gure estropadarekin pozik geratu eta bihar ere beste batekin gustora ateratzera. Protagonisten hitzak jaun Andreok, Sestaoko 22. Bandera honen atarian, eta orain beti bezala Asti eta Euskalmeteko teknikarien laguntzarekin, datu tekniko guztiak estropada eremuari buruz. Aurrera, Ibon. Beno, Mikel, beti bezala.
marearen, korrontearen datua. Ordu bitan itxas bere izan da, 8 eta 4 izango da, itxas gora, beraz, ura gora emana, arratsalde osoan zehar, eta ipagarria koefizientea ez dela, handiegia, Zertaina. 71 batekoa, eta gainera, marea puntara horbildu dela, korronteak indarra galduko duela. Beraz, alde horretatik, korronte gutxiago. Alde zein kontra. Hirugarren txandakoen mesedetarako. Hori da. Horrezko txandakoen mesedetarako. Beste aldera balit, baina printzipioz olearrek hori ere esango dugu, alde izango dutela. Eta, hau berriz, batimetria, ongi ezagutzen duguna, horra irtera gunean, betikoa. Ondo gehien, bigarren eta hirugarren kaleek izango dute, 0,29 metro segunduko, hori dagoeneko zera pixka da, korronte pixka da, Bizkaia zubipean ere, ostera, estropada erdiaren erdiardugunean, eta gainera gehiengoa hortxe hartzen du 0,27 metro segunduko. Ertzetan, Portugaleteko igerilekoaren parean ondo gutxiago, beraz korronte gutxiago, eta erdian, horra, 7 metro urteko itxasberarik handienean, eta korronteak indar dezente izango. Eta niretzat, interesgarriena, hause, txanden arteko konparaketan, datuak alde batera utzita, nabarmen ikusten dugu, irteragunean, erdian, eta kanpoko ziago inguruan, hirugarren txandak korronte gutxiago izango duela. Alegia, lehen txandako ontzi batek garaileak posturen bat irabazteko bigarren txandakoi edo horrezko txandakoei, zailtasun normalak ez, askoz ez ere handiago. Askoz ere gehiago. Eta hau berriz, gaurko aurtengo nobedadetako bat, alegia, segundoetan, luze, txandaz txanda, kalez kale, zein diren diferentzia. Diferentzia teorikoak. Hori da, azti pasatako datuaren arabera, beraz. Joaneko luzetan, lehenbizikoan eta hirugarrengoan, korrontearen kontrariko dira, eta bigarrenean eta laugarrenean, itzulerako luzeetan alde. Eta hor ikusten ditugun segundo kopuruak, alegia, joaneko luzeetan, nola baitere korronterik gabeko egoera batean, egingo luketen denborari erantzi behartzezko. Kontrakoan eman eta korrontearen alde, noski, teorikoki korronterik ez legoken egoera batean, segundo kopuru hori kendu beharko genioke. Eta gaur, 3 txandetan, hause da niretzat azpimarragarriena, kontra izango dutela joaneko luzetan, eta alde etorrera. Ea, gero nola funtzionatzen dugu. Eta honek baita ere, laguntza handia emango digu, ulertzeko zergaitik doazen ontziak bere kalea utzi eta bestera, ura balditza hobeagotan dagoelako alegia. Korrontearen bila. Eta azkenik, haizearen datua, horra, estropada eremura nola sartzen dan, eta haizearen vektore honek, orain daukagun norabide honek, iruditzen zait, 3. eta 4. kalea. Oraindik are hobeagoak egiten dituela, eta batez ere bigarrena kaskarra. Prebisioaren arabera, 15 kilometro orduko, hori da nagusituko dena, gailenduko dena, eta tarteka ufadatxo batzuk indartsuagoak 17 ingurukoak edo. Baina ikusiko dugu, hau aurrez eginiko pronostikoa baita, Ibon. Hau ez da matematika, dagoeneko hori ikasi dugu. Bueno, lehen txandako ontziak epaileren argindutara kokatuta daude, lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik San Bertolameu, Kaiku 3. 4. Ondarrutarrak arituko dira, eta poliki-poliki kokatzen ari dira, orantxe Kaiku, gaur etxekotzat hartu behar duguna, eta hortxe bien bitartean eskifaiak gero ingo ditugu komentarioa, baina Markel Elortza falta da, Ibon, Santurtziaren artean. Eta igeltxo handiarekin ikusi dut bere eskua. Begira nola dago, begira. Kaiku atzerantz. Kaiku atzerantz. Ez da balekotzat emango. Baina... Ez da balekotzat iruditzen zait, Bandera gorria. Bandera gorria, beraz, gelditu egin dute estropa. Eta oraindik batzuk ez dira konturatu. Askotan konturatu bai eritz, baina joaldia segitzeko agindua izaten dute, berok eta berotzeko dute. Bueno. Mikel, ikusiko dugu errepikapena, baina horrela bote pronton ez da. Bakarren batek estatxa lehenago askatu espadu, Kaiku atzerantz zetorren, baina estatxa helduta. Hori, ez da zigorrik izango, Ez da zigorrik izango, korrontearen eraginez edo rontziren bate mugitu egin du, eta zailtasun gehiago, ematen du ez dela zigorrik izango, eta errepikatu egingo dela irteera. Bai, baina
alegia, salida ez dute palegotzat eman, geldi geratu denean, korronteak goran txarrapatu dut. Hori da. Orain galdera da. Hori irtera usteltzat emateko moduko alda, edo... Ba, epailek erabaki dute ezetz. Behar bada aurrenengo hontan behintzat ezetz. Ez da txak alegia alduta daude, orain epailea ikusi horko. Nabarmen begira, arraun egin gabe kaiku atzeran txarrapatu dugu. Eramaten. Aipatu dugu, baina patroiak ez da txalduta dauka. Hori beraren zakura doa, katxo hori, erru hori. Bueno, ba, hori da epaileek erabaki dutena. Eta lehen esan duguna, ez, gaur Santurtziri dagokionez, Markel Elortzaren utxune hori, eta, bueno, ba, hortik aurrera, Deaz gaurko honetan barruan da, eta Pelaio espaldan, eta beste bat, bueno, Eder Rubio, hanketik eta ikusi dugu, eta gaur kanpoan ibon. Bai, beno, deigarri nagintzait, bueno, Markelena, eta Jaime Deaz nola jarri duen, nola baite, bueno, Markelen baja hori edo ordezteko, deigarria benetan berriro ere, Inigo Pelaio aurrekali lanetan eta indikamoran geratu da lehorrean. Bueno, hemen Sabertolameu lehen ere esan dugu, asteburu hau ba, oso garrantzitsua izango dela hauentzat eta mugimendu batzuk egin ditu Istriborreko bandan. Bai, baborra ukitu ere ez, Mikel, azkeneko estropada referentzia moduan hartuta, aurrekalari aldaketa, gaur Kastelago, para da lehorrean, baina mugimendu hori, David Kostak askotan egiten du, Estriborrean bai, mugimendu asko, nabarmena behar bada, boube eta posteriarean keti jarri du. Bueno, eta kaikuri dagokionez, Gorka Barela, etxeko patroia jarri du Jose Luis Kortak, eta gero mugimenduak bi bandetan, ezta? Mugimendu aipagarriak. Bai, beno, baborrean berriro ere Zorine mastatu ozta, Noliban laugarrenera eraman du, eta Estriborrean Elortegi bosgarrenetik hirugarrenera karri du, posterare, Gutierrez Bengoetxea bosgarren postan. Eta kaiku mugimenduak egin baldin baditu, Ondarrutarri buruz esan beharko dugu, ba, iraultza txiki bat prestatu duela, Errasti jauna. Revoluzio txiki bat egin, Fidel Castro elitzan, Errasti. Azteko bera, horretik Estriborrera pasa, beste oso deigarria, Julen Arustegi, ezkeneko bizpairu urteetan, bi urteetan betzat aurrekalari babor espaldara ekarri du, eta Peñate Izagirre, orain arte baborranketik ibili dena, aurrekalari. Zarauzkoen batan bezala. Hori da, eta hasi Irueta, pasaden urtera arte, hanketik ibilitako arraunlaria, eta horten, bosgarren tostan ari dutakoa, baborrankera ekarri du. Bueno, begira ezazue, lehen esan dugu, Aztiko teknikarien laguntzarekin nola izango ditugun datu zehatzak, hain zuzen matematikei esker eta jakituriari esker, haiek zehaztu izan digutelako, korrontearen eragina segundotara eramateko gai izan direlako. Horrek ez du esan nahi hori matematikoki beteko denik, Ibon? Ez, bueno, aurrikuspen bat da, hori da. Eta aurrikuspen honen arabera, aurrikusi da. 15 segunduko kaltea, gehien izango du bigarren kalea. Bueno, lau ontziak hortxe ditugu, epaileen agindutara kokatuta. Abantean orain denak. Claro, begira, Karma, abante mateko. Bai! Bai, balekoa. Semaforoa jarri da berdea eta ekin diote lanari. Ea ba! Begira norabidea, Mikel, begira argi eta garbi. Dagoeneko, Kaiku Estriborrera, begira zertxo bai baborrera. Korrontea saiestea da orain, erronka. Ondarroren, begira ondarroren branka, bazterrak milatzea. Hasieratik, Eta noski, hasiera honetan, ba, teorikoki bigarren kalekoa. Begira jadanik epailea, San Bertolomeuri agindu ematen, esanaz zoaz Estriborrera. Ez da hor leku arriskutsurik, ez da gutxia horik ere, baina bandera txuriarekin eman dio abisua. Baina esango zioten Santurtziarren kalean da eta eman abisu bat. Embarazu, bueno, saliteke. Era bat Estriborrera joan dena, Ondarroa. Bai, eta epaileak ere batek zaintzen ditu hurbiletik lehen bi kaletakoak, eta besteak 3. da 4. kaletik, hau da, areta aldetik ari direna. Eta begira Kaiku eta Ondarroa, momentuz segundu deixente galduta, Minuturako 8 segundu. Gora bera hauek kudeatzeare izaten da erronka handia Ibon. Gero jakin, luze honetan agian sufritu inbar dutzula, eta gero etorriko dela
zure momentua, ez? Eta gero, kaleak, Mikel hor ikusi dugu segundu kopuruak, kaleak bere momentuak ditu, Alegia kalea ez da bere luzera osoan, modu berdinean erregularrean ona edo txarra, Ondarroak alegia txurruka molla libratzen duenean, orduan korrontearen kolpea jasoko du, Momentua, bere kalera poliki hurbiltzen ari da Kaiku, ea ba. Momentuz, Santurtzik hartu du, errenta ederra, bere lehen kale horretatik. Handia eruditu zein, Bai, hasiratik tarte handiak. Haitze ufadak ere bai, 17-18 kilometro, babesgune harrapatzea ere ona, Ibon. Bai, uste baino izan diagoa, Bai, pronostikotan, etorren naizenean eta begira hor, begira. Iragarrita zeuden, horrelako ufada. Hori. Kolore ezberdintasuna, hor esate bateko arrantzale, kolore ezberdintasun horretan sumatzen dute, korronteak non egon daitezkeen, arraia non egon daiteken. Horrek usten da, lehuguneak, haize ufadak non jotzen duen. Bueno, Ondarroa segundoak errekuperatzen. Bai, eta Santurtzi bai, aurreti bai, baina betikoa. Hemen orain, zabaldu egin beharko du, eta forma antinaturala. Metro gehiago egin behar ditu nahi eta nahi ez. Baina hori Javi Polok, noski, lehendikan ere arraunlari garetik ederki ezagutzen du, eta orain entrenatzaile bezala, ongi aztertua eta neurtua, baina badakizu, hasierako maniobra gogor batek gero ekartzen duela kompensazioa, ezta? Bueno, Santurtzi eta Ondarra segundu bateko tartean, Samertolameu eta Kaiku, hain zuzen bigarren da hirugarren kaletako ontziak, atzerapenarekin, Ibon. Eta niretzat ere muretan, Mikel, beste funtsezko kontzeptu bat, kalea irabaztea. Alegia, hau ez da igerileku bat, igerilariek bete kale beretik joan behar. Hemen ez, alegia, Ondarroak Kaikuri kalea irabazten badio, edo Santurtzik Meirari, gero nahi duen eran mugitzeko aukera izan. 18 kilometroko indarrarekin, 18 kilometro orduko ufadatxoa, Ondarroarentzat momentu ederra dau. Bai, baina orain berdindu egingo da, Orain une gozoa Kaikurentzat izan daiteke, Santurtzik metro gehiago inbarko dituelako, eta berdindu egingo delako Ondarroa eta Kaikuren arteko baldintzak. Kaiku badu ordea, begira. Ondarrutarrek 3 segundu alde, oraindikan 270 metro, balizara iristeko. Hortxe dituzue balizak, ederki mugitzen dira banderatxoak, Bai. Baizia, David. Zeinen garbi ikusten da, Hortxe, balizen parean, trabeska, bai. ¡Ataque directo! Bueno, Ondarroak txitu esentxazio honak duzu, pasaden arte buruan. Maitza, batek emango lioke Ondarroak. Patroiare hor da, familiko kompromiso handi bat izan zuen, da kanpotik ibili behar izan zuen. Tentsio handiz, estropada jarraitzen, gaur hor barruan da, Inigo Garrina. Ondarroan 4 segundo Santurtziri, Kaiku zazpira, Samertolameu 10 eta abiadura hortxe duzuen, datua. Eta bizkora hau etorriko dira, zaineruak Ibon. Bai, luze bat egiten 5 minutu eta 8 segundu dira. Horra izan dia, David Mikel. Ireki egiten da hor, estropada ere mua gainera eta, bueno, lehenengo maniobra, 5 eta 19, Antiguako amak markaturikoa, 4 gehiago 5 eta 23 Santurtzik, Kaikuk 5 eta 27, Samertolameu jarraian 5 eta 30. Zabaletik hartu beharreko maniobra, hor estriborretik hartzeko arriskua, areagotu egiten da, baldintza hauetan. Estira! Eta orain Kaikuk Santurtzik kale hobea du, etortu. Bai. Gauza guztia! Eta bizo! Nik uste dut Carrillo eta Iru eta ikusi ditugu erritmoa markatu Santiagoako aman, bai, Ibon? Bai, egoera oso aldekoa, Ondarroaren alde eta Kaikuren alde jarrikoa da. Orain etortzeko. Begira, lehenbiziko kaleak, 9 segunduko alde izango lituzke. Bigarrenak eta hirugarrenak, 13 izango lituzke. Eta, 11 segundo lehenbiziko. Bigarrenak eta hirugarrenak, 13 eta laugarrenak, 9. Horregatik datoz denak, 13. Erdikaldera.
Bi traineruko errenta ondarrutarrentzat. Eta Santurtzi eta Kaikurin artean bi besterik ez, San Bertolameu gaur ere Ibon urruti txamar. Bai. Dena esataldera, nabarmen kalerik txarren hau, Bai. Eta nik orain esan behar bano, Ondarroarentzat egoera oso ongi bideratua dago, eta Kaikurentzat ere bai. Zergatikan, Kaikuk barreko buelta hartu, eta laugarren kalera joateko modua izango du. Epaileak ere, erne. Eta ze ikuspegi polita hau ere, droneak ematen digun nolabait aukera, ez? Beste ikuspegi horiek zuen gara. ¡Atrás! ¡Aprovechala! Benkatu, mendeurrena ospatzen duen agun elkartea. Aurten emakumeak ere indartsu ditugu. 53 punturekin lidertzan dira. Eta ligan, Zumaiak 50, gaurko estropadaren ostean, hirugarren duztu, urrutiago 57 Bihar beste estropada bat izango dute astillero. Goizeko 10 estropada, Mikel. Bai, oso goiz. Bai, Euskal Herritik bai. gainera Kantabriara joan behar, gehienentzat. Eta, bai. Kexa asko entzun ditut, eta niretzat bihar goizeko 10etan. Astillero estropada jokatzeko, izate baterako... Iratzar gailua goizeko 6etan txirrina jotzen. Eta maila horietan aurre kontuak ez du ematen, ostatu hartu eta 20 lagun bertan izateko. ¡Exijo más concentración! Oraintxe parekaturik, Santurtziko Sotera eta Kaikutarren Bizkaitarra. San Bertolameu oso urruti. Eta anemometroa 20 bueltan dabil, Haizearen eragina ere kontuan hartzeko modukoa dugu. 20 kilometro orduko une honetan. Korronte honekin, haize honek aldeak oraindik ere areagotu egiten dute. Orain begira Santurtzirentzat, ostera ere zabaldu egin behar. Ez dauka itxura honik Santurtzirentzat, gaurkonek. Kaikuren kontrako lehia horretan ari. Iadanik Kaikuk segundutxo bat sartu dio. Bueno, eta ondarrutarrak ikusten dituzu, aurretik, bi traineru. Baldintza betan laugarren kalean, Mikel, nabarmen da. Hobea, denok aho batasunez dakigu. Hemen Sotera. ¡Ataca, campeón, que sí! ¡Vamos ya! ¡Ay! Irudi honetan, baliza lehenbiziko ikusten da, Santurtzen da. Zabaldu egin gara. Eta estropadaren moaren ertz batetik esteragoaz. Antiguako amoren bila. Ondarra eta Kaikuren artean, 7 segundo. Lehenbiziko ziagogan zegoen. Eta Santurtzi orantxe ari da, istriborrera etorri eta balizaren bila ziaboga egiten. Horren gainera Larrinaga zabalaterako. Hor segunduren bat gehiago galduko du Santurtzik maniobra honetan. Pasa eginda asko. Pasatxo, ondarrutarra. Pasatxo, bai, korronteak eta tira egindu, baina pasatxo. 9 eta 51. Begira Kaiku. Egokiagoa. 9 eta 51. Oain abiadura ematea zaila. Eta orain San Bertolameu. 9 eta 51 ondarrutarrentzat lan erditan, Kaikuk 9 eta 58, Santurtzik 10-0-2, San Bertolameuk 10-0-6. Ara. Hori egin behar du, bazterra miatu, esko, mega pala hori. Eta orain Kaiku argi di, Ondarroaren uberara sartzez bada. Datua, Ondarroak lehenengo luzean 5-9. Bigarren luzean Kaiku azkarrena 4-21. Ia segundu erdi bat atera di Ondarroa. Mira, Mikel, Kaiku lehenbiziko luzea egiten 2 minutu eta 27. Kaiku, ia minutu, 56 segundu. Eta orain berriro, hemen txedugu, Santurtzi segunduak errekuperatzen. Eta gero hemen, bigarren kaleak, lehenbiziko kaleak baditu konpontxo batzuk egiteko modua, konpontxo txarrak lehenbiziko kaleak, bigarrenak eskapurik ez. Eskapurik ez bigarren. Hori ere, nori tokatu behar eta zelkapeneko apalen ari. ¡Dos! ¡Tiene piernas! ¡Bat! ¡Sí! Borrokarako, Santurtzi. Bai, noski.
aurrez ikusi duguna. Lehen luzean ikusi duguna, orain errepikatuko da, gero bukaeran, indarrak agortzen denazten direnean eta orduan ikusiko dugu. Pasaden igandean ere nabarmen horion, galerik txarrenetik. ¡Otro segundo! ¡Bat! ¡Atrás! ¡Se queda Artetxe! ¡Se queda Jaime! Mutilak animatzen. Artetxe ez da estropada asko egindakoak, hirugarrena da izte horretik eta animatzen, behazi ere bai eta... ¡Vuelta atrás! Mira, sartu da ubera. Horongi joango da. ¡Ocho! ¡Nueve! Mira, larrina. Jo ez jo. Hain neurtua darama. Bai. Eta horrek egiten duena kalea, horrela joan behar da. Jo ez jo, bazterra jo ez jo. Eta beste ertzean, San Bertolomeu ere, beste horren beste egin nahian, baina urruti dabil. 23 segundoko galerarekin dabil Galiziako ontzia. Jose Luis Cortez. Entrenatzaileak izaten dira hor, bai, Jose Luis, beti, hor edo beste ertzean, edo... Sigue atrás, 9. Bigarren posturako dago lehia Ibon. Santurtzi, Kaiku Santurtzi. Bai. Santurtzi borrokarako ikusten dut, oso lehiakor, kaleak ez dio lagunduko. Geratzen diren 7 minutu hauetan ere ez dio lagunduko. ¿Cuál atrás! Beste, esango du. Galdintza gainera normalean, hobetzera egingo dute. Etzait iruditzen lehenbiziko txandako ontziek, gainerakoen denborak hobetuko dituztenik oroar. Ondarroak behar bada bai, oroar Santurtzik eta Kaikuk lanak izango dituzte. Bueno, eta ontzi hauen artean bat automatikoki jetxiko da, momentu San Bertolomeu da azkena, eta 11garrena playoffa jokatu beharko du, eta playoffean jadanik, aurkari nortzuk izan daitezken, eta hasi behar begiratzen, Galizian indartsuena Ares da, 88 puntu asteburu hau hasi aurretik, eta Bueu bigarren 84rekin, tiran hirugarrena da, 80 punturekin, txapelak 76, beraz, hor Ares eta Bueu azpimarratu behar dira. Eta K-Ligan, Euskaldunen eta Kantabriaren artean, Lapurdi da lidera, 74 punturekin, San Pedro bat gutxiago, eta Arkote irugaren 79rekin San Juan bezala. Eta, bueno, ikusi beharko da, segertatzen den, estropada gainera plintzian bertan dute, bai. Bizi dago, Begira Kaiku, bai, biziri dago, bai, noski. Horrenik erdia falta baita. San Pedro kasiran, Purruskaldi gogorra joztuen, horrein emaitzaldetik behintzat, kostatzen nahi zeiola. Lapurdi hortxe, Arkotek ere gora egin du. Segi lanin eta disfruta! Horrein Kaiku Santurtziren aurretik, 270 metro kanpoko balizetara iristeko. Oso urruti, iadanik ia biharko estropadari begira, izango dira San Bertolomeu. Eman eta eman bai, baina etekinik atera ezin. Germak 1 minuto, zandu, beste minu horretan ea aztema segundo erortzen tezkion. Metro gehiago egingo dituela. Ondarrutarrentzat ederra izan da. Vamos, queda nada, vamos, Egan egiten joan dira. Vamos a hacer una de 20. Lan erditan Kaikuri ia 7, borobilduta. Ahora. Orain 12. Lehen aipatu dut, zandonetakoek oroar baldintzei dagokioz kaskarrago izango dituztela, baina ondarroak urrengo kaleko pakarrematik koske egin dizaioke, esate baterako, bigarren kaletik hariko denak baldintzak kaskarrago izango dituela. Ez da, edozein, bigarren kaletik harituko dena. Hori jo da. Hori jo, honi ere lehen begirakoari izan dakoa, sakurro eskilari den arkakuz edo zola izaten da. Bai. Ongilarrena gabira, zabal-zabaletik propio. 15 eta 42 ondarrutarrentzat. Arriskutsu dago, kanpoko baliza hori, Alegia, aizkeak eta korronteak estri horretik hartzeko arriskoa areagotzen duela. Oskar Gomez, veterano eta patroi gazteari konfiantza emango dio baita ere horrelako horrekalari izatea. Kaiku 11-ara, 15 eta 53, Santurtzik 15 eta 55. Eta, oraintxe, Oainako ontzia, San Bertolomeu, 35 segundoko atzerapenarekin, 16 eta 17.
Santurtziren estropa da izan Ondarro ere bai, kalea hona egiten ari da. Kaikuk orain, 4 segunduko errentatxoa du Santurtziren aurretik. Ea bukaera. Begira, laugarren kaleak orain korronteak, den alde, 9 segundotan bultzatuko du, korronteak. Baina hirugarren da bigarren kaleak, 13. Horregatik joan da, Ondarroa, hirugarren kalearen bila. Tekin gehiago non, patroiak kale hori bilatuko du beti. Ara. Eta gaur egun teknologiak ematen digu laguntza, baina lehen, aintzinako marinelen, aintzinako patroien ezagutza zen, eta ez ziren okerri biltzen. Azkenean, Mikel, egunero hor dagoenak, eta haien kasuan, egunero, ogia kasu honetan, arraina, hortik ateratzen zuenak, haren akulua beharra izaten zen. Hori da. Haiek edarkiz egiten, montza biltzen. Hori da. Ez zegoen entanatzailearen purrustaldia gero. Ez, etxeko aurren gozea. Hori da. Seguimos! Sigan arriba! Ondarrutarrak indartxu, posik ari dira gaur lanean, 10 segundu eder, Kaikuri, Santurtzi 16-17. Atzetik San Bertolameu. Eta begira ontzia nola datozen. Erlojupekoan bailitzan, bata besteen atzetik kale berdinetik. Ubidetik, kanaletik alegia. Horain Ondarroa jo beharra dauka. Legia beste bakarrematik koske egin badia. Noski. Aukera ona izan duzu, aprobetxatu. Puntu bat gehiago, hori gehiago Sakura. Bat edaki bukaeran puntu horren balioa zen neurritakoa izango da. Aizeare bai, 21 kilometro orduko, ipar mendebaldetik. Arrituta nago. Eta egonkor. Bai. Hor egonkor. Ikusteko moduko izango da gaur aizearen datu. Demiziko txandanen bukaren. Mekeko, huera pasazala ere, mira, estriborren erraulilela. Ia metro bete, huera pasaz. Alerroa, Noakoa gainera. Hemen da, Antiguako ama. Posi, joango da Iñaki Arrasti. Estriborretik gaur. Ausardiare behar da, Hartu mutinak eta, venga, aldaketa egingo ditu, ondo azaldu. Bera gainera egon gerriko arazoekin eta bizia, entrenatu esinik eta baina ere hor. Estropa da urretik ikusi dut eta galdetu. Zemuz, gerri alde horita, hobeto. Seguro asko bera nahi bezain ondo ez, baina... Esan dit, debutatu duela 23 urte gintzula. Ondo gogoan. Santos Era bat erori da San Bertolameu eta hauek posposi datoz. Hirugarren kaleti bezala. Hauek ederki dakite kanala. Nondi datorren. Dana joan dira ara. Baita Santurtzi bera. Bueno, azken metroak egiten, Antiguako ama, txandako garailea, txandako azkarrena. Hor dira Ondarrutarra. Bueno, zongi, Ondarroa. Bai, Antiguako ama, 20-14, behineko demora. Egun aprobetxatu du. Bigarren Kaiku. Bai, Kaiku. 20-23. Bai, Santurtzi, 20-29, eta urruti oraindik, metro desente falta dituelarik, 1 metro. 21 minutu ingurura joango da, Mikel. Bai. Hemen dena eman da, Ondarrutarrak, eta azken txampan hemen dator, Galiziako ordezkaria, San Bertolameu, bai! 20 minutu eta 55 segundo. Ondarrutarrek beraz Kaikuri 9 segundo, Santurtzi 15, San Bertolameu 51. Iragarkiak eta jarraian bigarren txanda, lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Lekitxarra, laugarrenetik Getaria.
Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hauxe da lehen txandak emandakoa gogoratu, Sestaoko 22. Bandera dugula jokoan, eta Ondarroak denborarik onena markatu digu 20-13. Bigarren Kaiku 9 segundura, Santurtzi gero 15 eta San Bertolomeu 41. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin dugu Iñaki Erraste, zorionak Iñaki. Bai, eskerrik asko. Gaur, Txoritxote komentautu dugu, eta 3 urte debut egin zenula, opari ederra estropa daue, bai. Opari ja, erretiratzeko opari ja erra. Bai, guztua. Laua eskatzen genuen etorri aurretik, laua tokatu zaigu. Da, gero aprobetxatu indu, noski. Baina, bai, estropa hona, sobrado, importantia zen aurrenengo luzian, jotzia 3. kaleoi bueltan aprobetxatzeko. Da, Kaiku jorratea eskauza azpioa segundu, da, bueltan nahi dontokitik iti eukideu, eta horrek asko lagundu jo. Ja, natural, erdi aldetik etorri, giratu, bastarra bilatu, eta da hortxe aprobetxatu dugu. Gaur, bazkenian sensazio egin gatu bergea, alare, normalian resultadistak izategia. Baina, lehenko hastian hori jo 3. kalia ona genuen, aitzekile gabekoa, eta ez genuen estropa honain. Da gaur, kale hona aprobetxatu dugu. Bai, azkenean gaur berebiziko garrantzia zuen kalea irabazteak, gero zu komentatu dezuna, nahi bezala bintzat estropa deremua erabiltzeko, ez da? Bai, hori da, hori klabia zen, laua ona da, baina 3. uste baizu, bueltakoan behaiek aprobetxatzea ezu baino gehiago, eta peligrosuak atzea. 3. aurri hartze baizu, da, bagenekin 2. eta oso zaila eukiko zuela, gaur guri segitzen. Lehenko hastian ikusi zen, lehenengo txanda hontan, Meira ikusita, Meira atzian gatu zen, baina beste 3 estropa guztia herri joan toki berdinetik junda, illa toki berdinetik junda, oso justu bile ginala, orduan, bentajak eukitzia, eta gaur bentaja txikila baino gehiago zehon hemen kaletan, da, aprobetxatu dugu, dana gure aldea, lanak ondo inda, irutzai, mejoratzeko eta beti dago, eta hortan saiatuko gara. Bentaja aipatu duzu, bentaja psikologiko bat ere izango da biharko begira, ez? Azkenean bolada, resultadistak izan da, bolada ez onean zetorren Ondarroa, gaur bere txanda irabazita, pintsatzen dut horrek ere, alaitasuna eta indarra emango diola, ez, traineruari? Bai, emaitzak txarrak etzia, baina azkenean borrokatu egongoa, Meira emateu, estropa askotan deskolgautak atua, eta Meirak emateu horratzian kostako saiola ateatzia, baina bestiak hor gaude, denboa gutxin, da importantia da, hemen suerte pixkatek, baina sobretodo lana ondo inda eta asmatuta, hortxe, baina bakigu burruko hau segituko gula, Bilarri igual diferente tokatuko dana, da hortxe peleatzen segitu behar, da hau ez da 3 aste bukaretan da erabakiko. Bintzat momentua disfrutatu eta biharkoak. Bale, eskerrik asko. Iñaki Arrastiren adierazpenak eta hauek aldez aurretik grabatutako irudiak lege zarrera hori jotara saltzamendiburu, botilatxoa eta aztertu, patroiarekin, bai, aztertu, nora doan, korronteak zer abiadura, nora, bai. Terrepeta teknologiko guztiak etorri horretik, horixe egiten zuten eta egiten genuen, botila hartu, erdi utxik, horra bota eta ea, botila jaso ikusteko, denbora gutxi horretan, korronteak zer egin duen. Ondoren 2. kalean, 3. eta 4. Eta ibaian bai, hemen ikusi egiten dira korronteak, Mikel, baina itxasuan ere hau, askotan egiten da oraindik. Eta gero botila bildu, eta sakura, aurrengo estropadarako. Hori da. Erraztiek izan dakoak oso argigarriak, oso argigarriak. Kalea irabaztea lehenbiziko luzean, gakoa hori izan da. Hemen da. Alfonso Díaz, patroilanetan, hasieran trinan eskarri dute, baina gero aldaketa. Eta bi aldaketak edo, Mikel, bikutuak maztatostan, Alexo Martínez horrean, Benigno Lojo estribo horrean, Ismael Romero... Kampoan geratu direnak, Ermo eta Abuin, aipatzeko moduko arraularia dira. Hori da. Hemen hori jo, azpimarratu beharko dugu, Saianz, jarri duela hanketik istribo horreko banda, baina hor, aurreko alerengoz. Hori da, ez du aparteko iraultzarik egin Jon Saltzamendik, Saian, zanketik, eta gero aurrekalari Jon Olaizola. Horixe gainerakoak, normalean, euren postutan aritzen diren arraunlari. Horixe hau azpitik. Bai, hor ekitxarra. Hemen falta dena aginaga da, kepa, eta, baserrian lanean ari zela istripu bat izan, eta baja da, eta hemen gure bultzada, lehenbailen itzultzen den bere ontzira. Rotazioekin jarraitu du, Osertzaldaik, gaur azkeneko karrilarekin alderatuta, post aldaketa, eta Getarian, Usin Baborrera pasadu,
Tela oso hirugarren tostan, Jokin Idiak ez bosgarrenean, hemen ere, Jon Larrañagak, bueno, ohiko ikututxoak eman dizkio traineruari. Getariarrei agindua, orantxe, eta hemen ditugu datuak, txanda batetik bestera, korrontearen eragina, segundutara eraman da, aldatzen da. Apaldu eginda, lehen korronteak indar gehiagorekin tiratzen zuen. Begira Orioren enfilazioa. Era bat, lehenbiziko kalera. Argi dago, zer egin behar dute. Bandera txuria goian, semaforoa gorri, bai berdea! Legezkoa, garbia. Irtera garbia. Bueno. Hori jotarren maniobra, nabarmena, lekitxarrena lasaiagoa. Bai, pizkanaka, eta Getariarrak berriz pentsatzen dut, dagoen. Ara, epaileak, antxe, abisuan hori, bagorrera joateko. Hemen ere bai, hori jori eman dio. Hain naiz, 3. eta 4. kaleko epaileak, Abisua lekitxarrari, garbi. Bagorrera joateko, ez dakit. Bere kalea errekuperatzeko, edo erne ibiltzeko behintzat. Begira, ze diferentzia, Kabo Kori hori, 2 segundo, 45 segundo. Lekitxarra eta Getaria alderantziz, parekaturik ditugu. Getaria bentzat, kaletik, Getaria 4. kaletik. Gakoa Iñaki Erreztiri entzun diogu. Lehenbiziko luzionetan, ea gaiten Lekitxarrari kalea irabaz. Horra, epailea ere prest. Epaileak erre daude, behar bezala kokatuta. Kabok hori honekin duen lehia 3 segundo, Galiziarren alde. Kalea aprobetxatuz. Eta Lekitxarra eta Getaria barka egon. Saguak egoera behartuko duenik. Eta una Xeizagirrek ere, eta iruditzen orkerra batean sartzeko borondaterik izango du. Joku olimpikotako finala balitz, Ibon, han ere ez, bakoitza bere kaletik. Poloniar erako estropadaren hori ere konponduta dagoelako, ez? Bueno, Kabo gora beratxu bat ikusten ari gara denboraldi honetan. Azken asteburuan ez zuten asmatu, azkenak izan ziren. Eta gaur ordea ematen du, burrukarako bintzat hor ditu. Mikel iruditzen zait Getariak bere kalearen onurak ez dituela aprobetxatu edo... Aurre egiten ari zaio Lekitxarra. Bai, horri 2. Eta orain, eskolera hori, barra hori, harri gurtzi hori libratzen duenean, berdindu egingo da, asko edo. Hor kontua da, horiok eta batez ere Kabok metro gehiago egin beharko dituztela aliz hartzen. Aizea sartuko eta putze indar ederrarekin. Galanta ez, baina kontuan hartzeko modukoa bai. 20 kilometro... Bere horretan ari da. Bai. 18 amasei jetxik, berriro errekuperatu eta hortan dabil. Begira, palen arteko egon, 2 metro besterik ez. Horrein Getariarrek, kalte egin nahiko baliote, Lekitxarrari, legeak arauak baimentzen du, horrela jo, eta faena galante egingo lioke Lekitxarrari. Bere burua ere kaltetuko luke. Kabo hori bat, Getariari 4, Lekitxarrari 6, eta konparaketa egiten badugu Ondarrutarrekin, orain bere kaletik ari den Getaria 2 segundu motelago, segundu bat 2, eta orotara, estropada puntu honetan, denborarik onena Kaboren alitzateke, Kabo eta hori hori. Begira, orain ari da Getaria errekuperatzen, Kaborekin batez ere, baina orain Getaria korronte hartuko du, gune horretan. Kanpo kalde horretan, abra inguruan, korrontearen datuak berdindu egiten dira. Sigue acabando, que no pare esto. Sigue acabando. Sigue acabando. Hasi besterik ez da egin, guantxe, 4 minutu, txanda zirenetik. Atzea! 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 Lehenbiziko bi kaleetatik Kabok eta horiok momentuz eutxe egin diote. Lehenbiziko luze Dorian ez aldeko honi, kontrako honi.
hemen txoriaren ikuspegia, eta hurbiltzen ari dira balizetara, 200 metrore. Denbora asko txogalduta lekitarra, Bukatu denean, hor nolabait areetako txurrukaren kaiak ematen duen babes hori eta hor abrako uretan. Ea ba, maniobra. Erreferentzia hor, Ondarroak 5 eta 19 jarri du. Beno, gero etortzeko, Getari, barkatu, lekitarrak eta horiok dute kalerik honek, kabo aurretik, nabarmen. Hemen dira, Galiziako gorria. Hasi da, maniobra egiten. Alfonso Díaz, bere mutila laguntzarekin. 5 eta 17. Ondarro baino 2 bizkorrago. Orain Orio. Olaizolak gaur, brankari lanetan. Maniobra polita. Bai. Getaria eta orain Lekitxarra. Bueno, Kabok 5 eta 17. Orio 5 eta 20, aurrez Ondarroak markatu duena baino bat gehiago, Getariak 5 eta 21, Lekitxarrak 5 eta 26, Santurtziren atzetik eta Kaikuren aurretik. Eta Kaiku, haien kaletik aritu da. Beno, orain barrurantz. Kabo eta Orioren artean 2 segundo, Orio kale ona du orain, gorantz etortzeko. Getaria kalerik ez dio irabazi Lekitxarrari. Eta hor, matematiken eta adituen jakituriaren bidez, segundotara ekarrita, orain korrontearen eraginez hor sortzen den diferentzia. Segundo horiek, alegia, esate bat, bigarren dagarren kaleak, 11 segundo alde. Korronterik ez legokeen, 0 korronteko egoera batekin alderatu. Konparaketa egin. Argi horre palle argi, Bai. Kaleen kontu horrekin argi hor. Bai, honi pala garbi ikusten. Urruti dao, Ea, pala horiek, Ea. Bai, libratzen ari dira. Eta kalea ikusiko benuko orain guztura. Bai, tarteare hartzen ari dira. Etaina urruti xamar, bai. Eta azkar etorri da orain. Begira, Kabo bere kaleti dator, Orio orentxe bere kalean. Bai. Eta Getaria. Nola etorri dena. Getaria ere, bai. Zabal aterata. Begira orain atzetik, Mikel, Lekitxarraren maniobra. Goikoetxea, Uberara dijoa, Orioren Uberara. Garbi. Hau da gozamena, irudia ikusten duzu. Nola ikusten dugu, Zoragarria. Kabo Oriori bat. Getaria 5 Lekitxarra 8, baina konparaketa egiten badugu aurreko txandako garaile izandako Ondarroarekin, Kabo Oriori bat eta gero Ondarroa izango genuke 2 segundora. Eta gauza gorrela bukatuta, koska polita Ondarrutarren mesedetarako. Hor adibidez, 3 puntuko tartea legoke Ondarroa eta Santurtziren artean estropada puntu honetan. Bukaeran ikusiko dugu. Orain egoera, Mikel, bigarren luze honetarako, ziagoa honetarako, Orioren aldetako. Hemen ditugu Kabo gorriak. Orain zabaldu egin behar berriz, Mikel, orain metro gehiago egin behar Kabo, Orain Oriotarren momentua da. Bai, eta orain Orio begira. Bigarren ziaboga hartu eta 3. kalera joateko abantaila badu nik uste, Baietz. Eta atzetik Getaria eta Lekitxarren artean segundo bat. Aiztu dago, Txanda honetan. Eta oraindikan bigarren luzean ari gara, Ibon. Hemen Science, gaurko nobedade. Orion estribo horrenketik. El mejor tramo este es nuestro. Tramo Bobia de Guria. ¡Ahí voy! Bai, hori izan eta GPS-a baian jarri. Que no pare, Sagi. Sagi, que no pare. Hau da historia, orain Kabok zabaldu egin behar duela, ziaboga egoki eta zuzen hartzeko. Bueno, gaur Orio beste maila batean ikusten ari gara, Mikel. Bai.
Eta Getaria eta Lekitzarraren artean tarte txikia, Oso txikia ere. Orain kontua da... Erne datu honekin, estropada puntu honetan honena, lehen txandako garaina litzateke Ondarroa. Hori eta Kabori segundu bat, orain Kabori 2, gero Kaiku eta Getaria 7, Lekitzarra 8, Santurtzi 9. Ea, lan erditan orain. Orain Orio joango alda laugarren kalera. Hori da hemen kaldera. Ni uste du baietz, estrebo gara joko duela. Nola izola ongi. Lan erditan, Ondarroak lehen 9 eta 51, Oriok 3 gehiago, 9 eta 54. Ea, itxego inek ze joera. Bai, aruntza doa. Laugarrenera. Begiratu egin du orain, begiratu egin du, ea non diren. Nik uste du laugarrenera. Bueno, hemen hori ohiko izaten da. Kalea irabazizkero, bigarren kalekoa, laugarrenera joatea. Laugarrenera ez dut uste ausartuko den. Bueno, baina hirugarreneko estriborrera bai, Hori... Aruntza jonda. Horren bilain zuzen. Bueno, Lankideok. Bai, Eritz. Jose Luis korta du gurekin. Segundu batean, zertu mikroa baina. Besterik gabe, aurrera, labur. Bueno, Jose Luis, 100 urte klubak ez dakit nahi zenuen estropadik ikusi duzun gaurkoa. Ikusi dut. Nahi baino gehiago ikusi dut, hasta atxetikan. Kalia uste ona genuen, baina Ondarroa puskatu gaitu, eta... Bueno, alainak inditugu eta ikusiko dukio beste tandako kindaberola ebitzen gehan, baina egitzen zait ez teula estropa nahi. Maria gora dator, horrek esan nahi du, estropada ere mua datozen entzate hobea izan daitekela, ez dakit, espero dezu. Ez, irutzen zait ura nekoa badago danentzako korrientak. Guk irutzen zait korrientak gehiago zango dugula kontra juteko txarro eta etortzeko hobia genula. Baina hoan ikusiko dugu bitandak eta ikusitakon, hori irutzen zait korrientak eizten jungo dela. Aixiak ite espalimadu, ez da txarra aurreneko tanda. Aixiak kambiatzen espalimadu. Hemen bastarretik juten dara zemat korrientak gehiagin, bastarretik junda erdiango korrienta harrapatzen duzu. Baina hori jo jakingo du. Irutzen zait korrienta bedaka jungo dela. Beraz, oain, itxarotea. Itxarotea, bai, bueno, Ondarroa irazten egin un baino, erresaldein digu. Bihar izan berko. Bihar berko du gaur baino beto. Ez da saio baino, ikusiko du bilara, ber zeiten dugu. Eskerrik asko, Jose Luis. Jose Luis Kortaren hausnarketa ez oso pozik gaur etxeko estropadan, Ibaitzabaleko uretan, zestako 22. banderan joko handelarik eginikoari buruz jardun zaigu Korta handia. Begira, laugarren kalea nola diren, hiru ontziak. Getaria kalearen jabea. Orain Getaria ez doa toki honean, Orioren zurrunbiloa eta ubera jaten ari delako. 8 segunduko koska dago, bien artean. Ez dago ezer esateko maniobrari buruz eta... Bueno. Mugara. Epaileak zerbait ezan ezkero, azkar mugituko da Orio. Agaborera, epailea begira non kokatu den eta epaileak agintzen du. Kabo eta Orioren artean orain 3 segundo eta biek Kabok bezala Oriok egin beharko dituzte balizaren bila joateko metro askoz gehiago. Eta argi, Getaria eta Lekitzarraren artean ere 3 segundo. Eta Ondarroa izango litzateke lehen txandako garainea. Hirugarrena behin-behineko zelkapenean Kabo eta Orioren atzetik eta Getaria eta Lekitzarraren denbora hobetuz. Hemen dira Kabokoa. 38 paladan. Kabori buruz, izan behar gaur, Ermo eta Hauin, Ermo istriborreko iruti joaten da, Hauin espaldan eta kontrankean ere bai, hanketik ere bai, joan izan da, gizon garrantzitsuak kanpoan geratu dira, baina aurtengo Kabok motorrona du, eta garrantzitsuak eginda da. Orain berriz, Lekitzarra begira nondoan, gune txarrean, alegia. Orioko traineruak usten duen zikinak, ez dio laguntzen traineru horri nabigatzen, da hori asko igertzen da hor, Traineriak libratu dut, Getaria. Bueno, badoaz, poliki balizaren bila, 380 metro, badoaz. Kabo, aurretik. Aiza begira nola sartzen den. Eta orain behin,
orain den une honetan, korronteak oso antzeko eragina du laukale. Urio bigarren balizara joan behar da, hortxe du, ibilbide luzeagoa. Luzeagoa bai, baina mugimendua naturalagoa da, kaborena baino. Eta askotan hobea izaten da hori, Bai. Hirugarren ziaboga horretan ondarrutarren denbora, 15 eta 42 izan da. Gauza nola dauden ikusita, uste dut lehen txandatik ondarroak aterako duela gaur, arrantza ona. Jose Luis Kortak hartu dio itxura kaskarra gaurko lanari eta esan du, eta momentuz Getaria eta Lekitxarraren atzetik legoke. Ea ba. Kauek orain hori, lau. Hauek ere ondo kerrarako daude. Bai. Denak, Dana. Zenbait taldek badute atzetik joatean, doai bat ez dutela erronketarik galtzen, utze Lekitxarra horietako batela. 15 eta 42, aixa hobetuko dute hori. Zabaletik propio, 15 eta 31. Hor da hori jo. 5 segundu gehiago. 15 eta 36. Biek hobetu dute garbi ondarrutarren denbora. Getariak 15 eta 42. Getariak ondarroaren denbora, Lekitxarrak 3 gehiago. Eta orain azken luzearen hasieran, Kaboko hori 4, Getaria 11 eta Lekitxarra 13. Eta palizatik atera eta saguaren lehenbiziko joa. Lehen baino gertuago daude. Aurreko gerra erabakiagoa ikusten dut atzeko baino, Ondarru Getaria zeitzen da, segunda puta bata! Balan egin behar den batzutan, segundo hori errekuperatzeko. Orain begira, Kabo hori kale irabazteko zorian. Ai. Alegin berezian. Horre palia ongi doa, horra aurretik hartzen bazaio. Alegin berezian doaz ba. Gainera bere kaleti doa, Kabo bere kaleti. Bai. Baina hortxe Erne. Bilbao, ez da? Bilbao, bai. Zirte ozarte egiten duen horietarikoa. Tana esateko, Palmares. Dotorea du, Mikel. Bai, bere betaurreko txuriekin. Begira, Kabo badoa, Kabo badoa, balizatik ondo atera. Gero horrelako, esateko, Kabo eta Orioren artean batez ere. Aurretik doanarentzat eragin psikologikoa ikeragarria da. 3 minuturen falta nik ustea bestea atzetik eta ondo atzetik. Erne, Getaria orain burrukan da, ondarroaren denbora hobetzeko, Eta Lekitxarra 2 segundora. Hori burruka ederra izango da. Begira Kaboren norabidea, nola datorren. Orio estutzen. Lekutxarrean da Orio. Bai. Hor, begira aurrezikin hori. Baita kalea nola ditugun. Sartuko alda uberan etxe goien. Baina lehenbiziko kalean da. Mugan. Ez, bigarrenean. Bigarrenean. Hor, erabakiak momentuan hartu behar baitira, Mikel. Es buena. Etxe goien eta bere mutika. Sigue, repasen. Ahí va, que va montado. Ahí va. Konparaketan begira, Kabo, ondarroari 12, Getariari 13 orain. Iruditzen zait, Kabok eta Oriok, lehenbiziko pikaletatik estropada oso osatu dutela, osatzen ari direla. Argi Lekitxarra eta Getarien artean, Gainera etorri zaio. Epaileare hortxe da, Gainera zen nuke pranka sartu diola. Eta dagoeneko minutuko 2 paladak gehiago, erritmoa sarritu du Lekitxarrak. Parean dira, 13 segundoko atzerapenarekin. Ordu zekoian beti lehiatina. 5 metro, jaun Andreo. Txanda hau bukatzeko. Lehen txandako garailaren denbodak aixa hobetuko dituzte. Kabo, aurretik, Orio bigarra. Argi, epaileak orain bidali du estriborrera. Estriborrera, zababorrera. Ababorrera barkatu, baina biak dira kalez kanpo, Biak dira kalez kanpo. Hor nork du lehentasuna da nire galda. Begira. Hor 2 metro, Erne. Epailari kaso egin behar, nik uste urdin bat aterako du, Utxuriarekin. Txuria da hori. Urdin aterako du bere ala,
Bueno, oraindikan Lekitxarrak aurre hartu dio, Tosta bat, pare bat tosta bai. Lekitxarrak Getariaren aurretik. GPS-ak tarteka segundo bat markatzen du. Konfiantza eman die, bi patroiei epaileak, Hemen tartea, 4 segundokoa da, hor da hori jo. Oraintxe libratu du pixkat Kaboren zikina, Etxegoienek. Estropa da, lehenbiziko kaletik, Bai. Kabok, Kuadrilla indartsua du, guk barruko zenbakiek ez ditugu ezagutzen, baina mutilak bai eta Erne, hemen txeba, azken leian sartuta, 20. minutuaren bueltan, Ondarroak 23koa markatu du, Kaborentzat txanda, ospatzen ari dira txandako, onenak direla, bai Kabo! 20-0 Eta atzean zer? Orio bigarren, bai Orio! Eta atzetik zer? Atzetik, Getaria, Getaria azken kolpea, Erne, bideo finish! Hori bideo finishak erabaki behar du. Azkeneko kolpea takatekoa, Mikel, lepoa luzatu nahi, fuerte izan da, balada tokatu. Bai. Ea marra non jartzen duten. Bueno, behin-behineko diferentzia, 5 jarri dute Getariaren alde. 5 Getariaren alde. Gero egin dio, gero. 5 Getariaren alde. Kabok 20-0 53, Oriok 4 segundu gehiago, 30, gero Ondarroa izango litzateke, 30, azkenean egin dute, Ondarrotarrek arrantza, 4. Getaria 30 eta 65, gero Lekitxarra 30 eta 60, 6. Kaiku, gero Santurtzi eta San Bertolameu. Iragarkia Jaun Andreok eta berehala, ohorezko txanda, Sestaoko 22. bandera dugu jokoan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Sestaoko 22. bandera jokoan eta bitxanda jokatuta Kabok du momentuz denborariko onena. 20-0 Orio bigarren, 3. Ondarroa, 4. Getaria, azkenean 10 Getariaren mesedetarako eta Lekitxarren kalderako hor puntu bat dantzan. 6. Kaiku, gero Santurtzi eta San Bertolameu. Eta bagoaz, pres bada behintzat, Eritz Hernandez lankidearen gana. Bai, pres gara eta zoriontxu Kabokoak, Alfonso, parabéns. Eskerrik asko. Bueno, lo primero, ¿qué pasó en Orio? Nosotros tenemos a Cabo como una trainera muy fuerte que nos sorprendió esa última edición. La verdad es que ni nosotros nos explicamos. Hemos terminado la regata en Orio sin saber qué nos había pasado. Como decía Mourinho cuando le metió 6 el Barça, que no sabía, es una derrota que no duele. No duele porque estuvimos tan fuera de regata que no sabemos ni lo que nos ha pasado. Pero bueno, fue a terminar la regata, borrón y cuenta nueva, lo de Orio se quedó en Orio y hoy ya viste. Eso es, ya vemos esa primera calle, lo habéis utilizado a las 1000 maravillas, no sé cómo habéis visto la regata desde esa calle. Sí, sabíamos que teníamos que aprovechar la calle en los largos 1 y 3, así fue, lo aprovechamos muy bien. Salimos de abogar un poquito delante de Orio, nos dejó meternos un poquito a su calle y en el tercero creo que Orio se equivoca yéndose a la 4, nos dio un poquito más de margen y después el último largo ya tuvimos calle y vinimos cómodos. El entrenador de Ondarroa ya nos ha dicho que hoy ganar vuestra calle para luego, bueno, maniobrar como quisieseis o queríais era muy importante. No sé qué opinas sobre ello. Sí, así es, sobre todo que no te cojan la tuya, que Orio no nos cogiese la nuestra en el tercero ni en el primero. Y en la vuelta intentamos cogérsela, así fue, nos dejó margen, vinimos remando bien, cómodos y sin perder la cabeza. Bueno, pues parabéns otra vez, a ver si hay suerte y a ver si hay alguna sorpresa entre tandas. Gracias, ojalá. Venga. Bueno, momentuz erreferentzia Kabok markaturikoa da. 20-0 hori hobetu behar da, Sestaoko 22. bandera irabazteko, eta pentsa daiteke bandera, Ibon, txandaren baldintzak ere hobeagoa direlako, horrezko txandan onenen arteko leian jokatuko dala, Ibon. Bai, nik hori garbizamar ikusten du, gainera korrontiak bere egin du, aizeak ez, aizearekin arratsaldea ziretik nago, harrituta zenbateneko indarrekin, eta oso egonkor gainera. Hemen Donostiarra,
Mikel, lehenbiziko txandatik, arituko da, eta gaur baborrean egin du mugimendu bat, aintzat hartzeko modukoa, Peñat Izagirreara, bostetik bigarrenera ekarri du, Xabat Pasto, laugarrenera eraman, eta Asier Bermejo lehorrean utzi, beti ere Donostian bandera etxean irabazi zuen 14koarekin alderatuta. Estriborra, aurrekalaria, patroia, denak behar dinik. Bigarren kaletik Hondarribia, eta Hondarribiari dagokionez, gaur atxedena etxebesterentza. Hori da, eta beste Xabier bat, 5. tosta baborrean, Xabier Irigarai, Estriborrean, aurten dagoeneko ikusi dugun mugimendua. Lego Azkue 5. tostan jarri, eta Gaizka Gorostiaga Estribor espaldara. Bueno, Zierbenari buruz esan dezagun, Borja Gomez jarri duela gaur txopan, Dani Perez entrenatzaileak, eta hortaz aparte beste mugimendu aipagarri batzuk Istriborreko bandan, ez? Hori da, Urda Xanteparak gaur, abantean 5. tostan, Beraz, Marcos González, Estriborranketik eta Baborrean, Sebastian Azerbi 2. Abel Vicente 5. Eta Urdaibairi buruz, Ababorren gaur hanketik Diego Pérez hor zerrendan Kaion agertzen da, baina ea, ikusiko dugu aldaketaren bat dagoena da ez, Kaion? Kaion uste du dela, Bai. Esan luke, Kaion, Portugues Mañas, una nuez Zabala. Zerrenda asko, eta ea ointxe ikusiko ditugu danak hurbiletik. Gainera, badakigu Zabalak aldaketak egiten ditula, eta Kaion, Portugues Mañas, una nuez Zabala goikotxea. Aurrekalari Azkarate eta beste bandan Calleja, Iglesias, Medina, Kolunga, Pascual eta Ojeda. Estribor espaldan, korrontearen kontra, orain lehenbiziko luzean, korrontea indarra galduz. Ea Begira Hondarribia. Garren kaletik lehenbiziko bezala, nola datorren. Bueno, momentuz, pentsa daiteke, behar bada orain mugimenduak eta ikusirik eragina, korrontearen eragina txikiagoa dela, ez direla izango hain nabarmena. Bai, egingo dituzte, adibidez, Zierbena ari gara ikusten, ez? Bermeoren lauan kalera hurbiltzen. Begira Hondarribia. Olain arte ikusi ez duguna arratsaldoza. Bigarren kalean, metro bat gehiago ez. Metro gutxiago egin, eta segi. Korrontea berdin, edo gutxiago, baina haizea ez. Hori da hemen dagoen. Haizeak ez duela indarrik galdu. Baina, apustuak garbi. Garbia. Pentsatzen nuen baten bat, igual, baina hain nabarmena, Hondarribiarena. Zierbena berriz, laugarren kalera, eta orain ikusten ari garen joera, arratsalde osoan dakiguna. Lehenbiziko bi kale hauetatik, azkarrago ari direla. Haizea berdintxu dabil, 17-18 kilometro orduko Carmen de Valdetik. Egira Zierbena nola sartu den, laukian garbi ikusten dugu laugarren kalera. Aitu, boska, 5 segundo, Donostiarrak. Urdaibai eta Zierbenari. Informazio hori hartzen dutenean, hasiko dira, entrenatzaileak buruari bueltak ematen. Donostiarrak urrengo minutuan proportzionetan zediko balu, abantailaria gotzen argi. Hondarribiari kalea irabaziko lioke. Horpalak oso gertu ikusten ditu. Oso gertu ere. Metro erdi. Epailea. Uera pasaz, bi ontziak, hor tarte handiagoa dago. Donostiarraren irteera oso indartsua. Arrokak eta nola ikusten dira, urazpikoak. Argi pala horiek. Nik uste dut, ez Borjak arazorik ez duela nahi, eta alare Borjak, nola Mikel, leheramaten duen mugara egoera. Horain pixka bat aldentzen, baina pixka bat, bere kalearen mugaren ertzea pasa eta hortxe dabil. Baina tira, ematen du momenturik kritikoena, luze honetan behintzak gainditua dutela. Donostiarrak 3 segundu, Hondarribiari, Urdaibai Laura, Zierbena postera, eta Laurak ari dira hobetzen Kaboren denbora, estropada puntu honetan. Eta orain, hemendik gutxira, logikaren arabera, Urdaibai eta Zierbena hasiko dira, logikarik bada bintzat, trenero estropadetan hasiko dira, nola baitere diferentzia hori jaten, edo murrizten, hobeto esan da.
Bueno, Urdaibai irura. ¡Ay, equipo! ¡Aurrena! 3 a Hondarribik en segundo. ¡Sigue! ¡Sigue! Hogeita hemezortzi paladan, hogeita hemezortzi paladan Donostiarra. Urdaibai, Mikel, eta Zierbena. Orain istutzen ari da. Orain, eta gehiago estutuko da. Donostiarrarekin batez ere. Donostiarrak orain oso mugimendu antinaturala egin beharko duelako. Este tramo hay que pelear, Donostiarra. Ea ba. Begira. Bi segundu, bi segundu. Bost eta 6 atzetik ibili, eta segundo bat bila. Kabo baino 6 bizkorrago. Vámonos, Pascual. 300 metrotik bera. Orain kokatzen pixkanaka. Begira nola datorren pixkanaka, Zierbena. Zierbena gaur ere, argi. Eusten ari da, Ba. Hau, zabali dago. Horezko txandako laurak. Egundoko lana egiten ari zaizkigu hemen. Parean ailatuko dira ba? Sestaoko bandera jokoan. Eta segundo bateko tartean dira laura. Jon irurita goina patroia. Jon irurita goina patroia. Zerrendari begira ari ginen. Begira Joseba Amunarriz, makur eginda. Guain maniobran, urbileko planoren batean, zalantza horiek argituko. Borja Gomez eta Gorka. Beno, Donostiarra horretik iritsiko da, Gero ordea berriro ere barruan sartu behar. Ea maniobra. Kabok 5:17. Gogoratu Kabok bere lana lehen kaletik egin duela, Donostiarrak bezala. Kalearen araberak urrenkeran. Donostiarra Hondarribia, Zierbena eta Zabal. Donostiarra Zabal, 2 segundutan dana. Urdaibai logorren, Urdaibai, tosta pare bat atzetik, esango genuke. Ea orain. Donostiarrak segundutxo bat Hondarribiari. Zierbena bira, Urdaibai irura eta azpimarra dezagun. Lau hauek eta orain 5 eta 11 markatuta Zierbena eta Urdaibai bi apalenak, Kabo baino 6 bizkorrago. Orain korrontearen alde. Pasatako datuen arabera. 2. eta 3. kalea 9 segundo alde izango dute. Bultzadarik handina beraiek baliatuko du. 4. kaleak 6. Beraz, mugimenduak noruntz, baina segundo hori eta zenbat metro diferentzia hor dago. Balira 10 segundo mugimentua berehala egina lehoke. Baina neurtu behar duten. Neurtu egin behar da. Lehenbiziko kalean Hondarribia eta Donostiarra. Kalez kanpo Zierbena eta Urdaibai. Mikel, Hondarribia gaur sortzi niretzat Ibaian asko erakutsi zuen. Asko. Eta diot orain arteko Ibaiko referentzia bakarra horixe dugulako. Nik beste dato bat botako dut. Arrautzaleko gogoan izango dute. Joan zen urtean hemen Hondarribia garaile 19 eta 28. 2. Urdaibai, 70 zentesima, bien artean. Eta burruka, Begira. Zierbena ere oso ongi kokatua eta Zierbenaren kalea Hondarribiarena eta Donostiarrarena baino hobea da, Donostiarra eta Hondarribia estropadaren buruan eta oso hurbil baita ere Zierbena eta Urdaibai. Estropada handia egiten, Donostiarra eta Hondarribia. Teoria teorian eta ez teorian bagarrik, ikusten ari garenaren arabera, kalerik kaskarrenetatik. Pala horiek hartu ikusten ditutan. Epailare bai, hor da, lasai. Metroa pasatxo. Egia esan, gaur, epaileak esango nukeia eskuko frenoarekin ari direla, haien lana betetzen. Ez da kritika bat, alderantziz. Pazientziarekin eta patroiei konfiantza ematen eta... Begira, Hondarribia bere kalera joan da, Zierbenak ere joan beharko du, orain egoera luz honetarako kaskarra Donostiarrarentzat. Zabaldu egin beharko duelako. Urdaibai 4 segundoko atzerapenarekin, hala eta guztiz ere,
Kabo, 5 segundu motelago ari zen estropada puntu honetan, bigarren luzean. Bitu, kokatu da, Hondarribia Donostiarraren parean, Orain, normalena, Ziabogan Hondarribia aurrena izatea. Zerbait aurretik. Beira, irudia, Mikel. Donostiarran pare bat ozta aurretik. Eta gero, Donostiarrak orain, ona etorri behar du, 0 kalera, ez Ziaboga ondo hartzeko bakarrik, baizik eta gero, ez du atera behar duelako, berriro ere lehenbizikora etortzeko. Urdaibai atzerago ibili da. Atzerago ibili da. Orain biziri daude hemen denak, Urdaibai ja joan da bere kalera, oantxe Kogante Bizkaia zubiaren bekaldetik paretik pasata, Donostiarra eta Hondarribia Zierbena segundu bakar batera. Orain kanaletik, Zierbenak orain 40 segundo oso onak ditu. Orain begira, minutu erdi batean Zierben eta Urdaibai gen gainera etorri dira. Aiz, tanak. Parean dira, jaun Andreo. Harrigarria, 80 metro badizara iristeko eta Labontzia parean. Hor zerbait bada, oso denbora gutxian Zierben eta Urdaibai nola jarri diren aurretik. Azkarrago ari dira sartzen handik. Ez dakit Urdaibai aurrena, bai? Urdaibai, Orantxe, Zierben eta Hondarribia eta Donostiarra. Ea. 9:27 eman diote Urdaibairi. Ziabo honen aztu eman. Irteran Hondarribiaren branka. Hondarribiaren branka eta Donostiarra bai, Begira, Ziaboarik azkarrena, inorena txarra izan gabe, Hondarribiarena iruditu zait. Bai. Distiratsuena Hondarribiarena iruditu zait. Eta 9:27. Urdaibaik, Zierbenak 9:28, segundu bat gehiago Donostiarra eta Hondarribiari hori epaimaiak hartutakoa. Eta orain, GPS-ak ematen diguna, Zierbena atzetik eta beste hirurak parean, eta diferentzia segundu bakar bateko. Eta GPS aipatuta Mikel Orbañanos eta Iker Zabala hemen helmugan, biak alabiak telefono mugikorra belarrian GPS-aren pantailan begira, eta bere patroiak beste begi batzuekin zuzentzen. Hirugarren kalean bada zerbait, Mikel. Orain, hirugarren da laugarren kaleak, teorian behintzat, martxa egin beharko luketenak, iruditzen kontrako ari dela gertatzen. Zierbenari baborrera joateko agindu dio epaileak. Urrutira ikusi du. Olatua begira Donostiarrak, zikin askoa. Hau da zaioa. Berriro, bandera txuriarekin, beste agindu bat. Zierbena lehen ere, asko hurbildu da. Estropada puntu horretan. Hemen sorginkeriaren bat bada, Bai. Ulertzen ez dudan zerbait. Orain, korrontearen kontra, printzipioz, Urdaibaik eta Zierbenak handik azkarrago joan beharko luketenean, begira, 4 eta 6 segundo, eta lehen Bizkaia zuritik ona, gorantz, errekuperatu egin dute. Aizea ote da, behar bada hemen babesak gehiago dute duen, auskalo. Donostiarrak 2 segundu, Hondarribiari. Laura Bermeotarrak, Zierbena 6ra. Begira, barka, Mikel. Urdaibairen erabakia. Joako litzateke estri horrenago, baina ez usten Zierbenari. Erne, Zierbena eta Kabo, bigarren txandako garailaren artean, 2 segundu bakarri daude, Bizkaitarren alde. Empate con Hondarribi. El primer largo y van 3 delante. Ara. ¡Sigue! ¡Atrás! Gorka, Orain estilo horrela joan da Gorka. Borjak nola aprobetxatzen duen. Gorkaran berri ikusten dion. Ematen dion guztia. Edozein zirrikito. Badoa bera. Eta oso gertu ikusten ditugu, baina patroiek distantzia hori kontrolatzen dute, hemen ibaian. Itxasuan, ez noski? ¡Refa! Carlos, Andrés, tírate, va! Eta esan daiteke Hondarribiak lehenengo luzean hartutako erabaki hori eta horren fruitu hauntzat eman duela, berriro errepikatzen ari da. Nola bide hori. Donostiarra, 2 minutu bakarrik, ari zen izaten
han aurretik baldin bagara, nolabait ere iritsiko gaitu. Eta orain, hankanpoan egoera berdindu egingo da. Donostiarrak metro gehiago egingo ditu, normalean tarte txikiagoarekin, iritsiko da Ziabogara. Zierbenak tarte handiagoa du orain, Kabori, aurreko txandako irabazleari 4 segundo. Urdaibai eta Hondarribia orain parean. Begira nola libratuko duten, Mikel, irudian eskubitan dagoen txurruka izena du, txurruka kai hori. Laurak daude banderarako, laurak, bizirik. Zierbena ere hor dator berriro, Bai Urdaibai ere orain. Bai. Begira, bai Urdaibai ere hori. Orain berdinduta, orain Donostiarrarentzat orain. Tropada ari gara ikusten, Gora beratxua, ederra benetan. Lau olerra. Sendo, bai. Zerbaitegatik dira, zelkapeneko lehen laura. Donostiarraren inguruan, liga irabazteko borrokan 13 puntuatzetik, asko faltada, baina hauek banderen bila, edozein unetan, edozein bandera irabazteko. Ontzi honek. Eta hau esaten hasi garen ezkero, Zierbena ere, arrantzale asko oraindik Hondarribia eta Urdaibai eta Hondarribia jotzen ditu hautagai bakar moduan, nire iritziz ez da gutxiagorik ere. Kontuz, Zierbena denetan. Bueno, Donostiarrak eusten dio, hortzak istutu eta eutxi, hor da torrekua. Hemen tiroak, azkeneko luzean izango dira, kaleak irabazteko, epaileak argi ibili daitezela banderekin. Gogoratu Donostiarrak gaur, Jon Iruretago jenaren aginduta. Aizea, 23ko ufada bat. Bai, ikusi dut horrein. Ematen dizkigun datuen arte. Argi ba. Artailuz aurrekalariari, bai. Ea, Donostiarra aurreti da, abantaila ona. Kaboren denbora txikitu. Ai, Ziabogari pasatxo, begira, zemat estuago beste iruratx. 15 eta 22, irteeran berdea bigarren, Ziaboga, Urdaibai eta Zierbena. Orain ere asmatu du Hondarribiak, Ziabogan, Donostiarrak ez bezala esango. 15 eta 22 hartu diote hor gurutzatuta zegoenean Donostiarari, Hondarribiari 15 eta 24, Zierbenak bezalaxe, 15 eta 26 Urdaibairi. Baina orain, segundutxo bat Donostiarrak Hondarribiari eta Urdaibairi. Eta Zierbenari 3. Kabo izango litzateke jarraian 5. ontzia. Aurreko garaile izan da 2. txandan Cabo da Cruz, baina 8 segundora. Eta orain etortzeko, horra datuak, korronteak 9 segunduan bultzatuko ditu. Alde 2. eta 3. kaleak. 4. Urdaibairena 6, beraz etortzeko ez da honena. Eta lehenbizikoa 8. Eta ikusi duguna, batez ere, Bizkaia zubitik, helmugara, 3. eta 4. kaletik oso azkar datozen. Erne Bermeotarren motorrarekin, Urdaibairen aldeko datoa eskaintzen digu orain GPS-ak. Bermeotarren branka aurretik. 3 minutos y medio bandera. Lehenbiziko aldiz aurrena eta lehenbiziko aldiz bandera. Eta batez ere, bukaeran izango du kale ona, Bukaeran lehiztu, zubitik. Zubitik ona. Balizara, itzugarria egin dute. Ja, bueno, epaileak kontrolpean dara maegoera. Hau estropa da, hau. Karagarrizko burruka. Olimpiarrerako lehia bat baliz bezala, Ibon. Zoragarria, Mikel. Bai, ederra doa. Hemen besteak beste, guri entrenatzaile batek esaten ziguna. Bihotza bero burua hotz. Donostiarra lehenbiziko aldiz 2 segundu atzetik. Bermeo estutzen. ¡Qué buena! ¡Vamos, remata y nos vamos! ¡Remata, vamos! ¡Remata! Hogeita hori da. 39 palaia, berrogei palada, Hondarribia. Begira, Hondarribia eta Zierbenen artean horre pailea. Ongi. Bai, epaileak behar den tokian daude. Urdaibai eusten. Hondarribiari bat. Zierbena begira, orain. Zierbena gora eta gora ritmoa, Bai. Zierbena dagoeneko sarritu du ritmoa. Donostiarra kaleari eusten dio, ez dator baborrera Donostiarra.
Bi segundoko galerarekin, lehen postuan ibili denarentzat hori ez da albiste ona, begira orain Zierbena ere etorri da, Donostiarraren parera. Aurretik dio Gorkaran berri. 39 paladan. Calleja eta Kaion, erritmoa markatuz. Hemen berdea. Bi segundo, Begiran, bat bi. nola datorren, hirugarrenera. Niri oran, Urdaibaire eta Zierbenaren kalea gehiago gustatzen zait, Hondarribia eta batez ere Donostiarrarena. Batipat bigarren luzean ikusi dugu. Bai. Carlos, bandera. Bandera Bermeora. Berrogei paladan, dagoeneko kora eta gora. Oain dena eman behar da, motorra. Bueno, hortik aurrera. Lehen asmatu dute Bermeotarrek. Kontua da orain Zierbenak paborrera egiten duen guztia Hondarribiak ere baliatuko duela, Bueno, honek kolore urdina hartu du 200 metro, 200 metro, Donostiarra atzean geratu da, 5 segundo, kolore urdina hartzen ari da Jaun Andreok, Sestaoko bandera, Bermeora bidean, Bermeotarrak eman eta eman. Bigarren posturako lehian orain Hondarribia eta Zierbena. Segundo berean dira, Bai, Hondarribia eta Zierbena. Zierbena bizi, baina Hondarribia eusten, bandera Bermeora. Anda Bermeo Urdaibai. Ez dakipa bigarrenerako. Bermeo Urdaibai. Urdaibai, bai. Ederetzi eta 55. Zierbena aurretik. Zierbena, bai Zierbena. 3. Hondarribia, 4. Donostiarra. Hau da arraun saioa. Ikaragarria epailen denborak konfirmatu egiten dute Zierbena bigarrena izan dela, Hondarribia 3. 2 puntu errekuperatu dizkio beraz elkapen nagusiari begira Urdaibaik Hondarribiari, 54 ziren hasi aurretik, orain biak 64 eta Urdaibairentzat 3. garaipena da, beraz lidertza ere bai. Gaurko garaipena eta lidertza ere bai Urdaibairentzat. Aurrekoan horrelako amaiera estu batean, gero euneneko eginda, zuzenketa etorri zen, baina aizue, dagoena komentatuko dugu. Hau da momentu albistea. Oso luze ona eginda, Bermeotarrek 19, 55 eta 26. Zuzendu dute denbora, eta honek ez du inolako zalantzarik. Bermeo azkarrena, bigarren, Zierbena, 19, 59 eta 52 eunen. Hondarribia 3. Segundu erdi bat pasatxo. 52 eunen Zierbenaren alde eta Hondarribiaren kalterako. Hondarribia 3. 20.000 lau, Donostiarra 4. Erne, Donostiarrak segundu bat atera dio Cabo da Cruzi. Aurreko txandako irabazle. Donostiarra 4. Cabo 5. Gero Orio 6. Jarraian Ondarroa, Getaria, Lekitzarra, Kaiku, Santurtzi eta San Bertolameu. Arrantza polita baita ere ondarrutarrek gaur lehen txandatik egindakoa. Eta Gorka Aranberri, bere mutilak animatu, zoriondu eta oraintxe gure lankidearen gana pasada. Hemen zelkapena, Urdaibai irabazle Sestaoko bandera mendeurrenaren urtean, Bermeo Urdaibairentzat. Hemen, Teka Ligako estropaden artean, 3. aldiz, Urdaibai nagusi Sestaoko bandera honetan. Bigarren Zierbena 4 segundora, beste 52 eunen gehiago erabilita 3. Hondarribia, bukerako kolpe hortan sartu da aurretik Zierbena, 4. Donostiarra, gero Cabo Orio Ondarroa, Getaria Lekitzarra, Kaiku, Santurtzi eta San Bertolameu. Eta zelkapen nagusian, esan dizuegu, Urdaibaik 64 puntu, Hondarribiak ere bai, baina Urdaibairen 3. garaipenak hortxe kokatzen du lidertzan, 3. Zierbena. Eta gero Donostiarra. Eta ligako 3 indartsuenak, 2 puntutan sartuta. Gero Donostiarra. Jarraian, Getaria 5. Orio, Cabo, Lekitzarra, Kaiku,
Ondarroa jarraian baita ere, 24ekin Santurtzik 19. Bien artean hor playoffeko postuari begira orain, Ondarroak 5 puntuko altxorra du. Aurrera, Eritz Hernandez. Halaxe da, Gorka, lider berria zeate, ongi ospatu dezue, ze sentitzen da? Postasuna, lidertzan ikusteate gauza sekundario badala, azkenen lidertza eman berdizu asteburu itena izan lanak. Eta lider balima gaude horrek esan nahi du, taldia oso lan hona iten nahi dela, eta lider jarri balima gaude, estropa on bat izan dalako. Estropa pixka eta arraro izan da, teorin paperan gainean laua nahi zutelago danak, baino hasi orduko ez da aurri hartu du zierren, baina besteanak aurre indue, eta aurrengo ziago batik irtenan azkenak ikusi geha, referentzi behintzat alazan, ez dakit denboraz nola ginen, baina pixkate buruan damakizun planetik atera ite zaitu, eta bueno, azkenen bide motzetik ibili geha, ikusi dugu bigarrengo ziagoa sarreran asko remontatu deula, zerbait arraro marea gora datorrenean, baina alasi izan da, eta bukerako gorde du. Genekan bonus txiki hori, eta hirugarren larguan ikuste kriston estropain deura. Mutilak sufritu indue kanpoaka, baina hoxein bertzan, eta azkengo larguan bagenik igune bonus hori ikigeu inula, eta erabat ondo aprobetxatu dugu. Bilbokoarekin konparatuz, estropada desberdina dago ere errekan da, ez dakit arantzatxoren bat ateratzen duzuen gaurko estropada honekin. Ez, hango arantzan sartuta gehatu zen, da hangeatuko aurrungo arte arte. Gaurkoa hori astuta dago, hango fallotatik ikasi deu, eta nik ustete aurra gogorragoa da, hemen itxasuare sartzea, han bezain keza, gazi pixkate sartzea, eta nik ustete taldia kriston estropaindula, oso kompletua, bai salidatik bukera arte. Bai, azkenean igual buru gogorraren saria, ez? Porque zu komentatu den zuen bezala, irteeran Donostiarrak ongi irten du, zuek, laugarren postu horrekin, baina benetan buelta eman diozue, eta, psikologikoki lan egin behar den estropada izan da. Bai, eta azkenen arraularik 13 buru dijoaz pentsatzen, eta danok plan antzikoa ginen, paperan gaina esatizut, kaleigonena eta kaleigonena zunen, eta gaina kanpoaga mina inbertezunen, itestezunean, pixkate deskuadratu itea, eta 13 burua lanen azte balin badia, kaosa montatzea. Horiek pixkate zentratu eta nik ustete inberdu nahi duela, oso txugun arraunen, eta ospatu pixkat eta biharkoak ipetzatzen. Hori da, bain behintzate, post-kaos pixkati izan barko horretan, itxasuntzi horretan, eta, zorionak da disfrutatu. Eskerrik asko. Karanberri, hori posa, eta ze hausnarketa hona eskaini digun estropadan gertatutakoari buruz, Ibon? Geu ere ari ginen esaten, teoria gaintzen zuena, laugarren kale, hirugarren eta laugarren kale horren inguruan, etzela betetzen ari azkeneko txandan. Berantz, joaten etzirelako, eta gero, Bizkaia zubitik gora, asko rekuperatzen den, hasi zirelako. Nik uste dut, haizia faktorea ere hor sartu behar dugula, eta ikusi bestela, Hondarribiak ze maniobra egin duen. Alegia, printzipioz, korronteari iskin egiteko paborrera etorri behar zuenean, zer erabaki du? Erdi-erditik joatea. Hor, azkeneko unean zerbait aldatu da. Zerbait arraroa, Gorkak izan duen bezala, eta guk sumatu dugun moduan. Hortxe da gintarien ontzia, horra hurbilduko dira orain protagonistak, eta gaurko nolabait datu sorta aztertu behar dugu, eta hemen dugu, dida batean begiratzen, patroirik onenaren sariari begira gaur 12 puntuak Iñaki Goikoetxeari eman dizkiote, Unase Izagirreri 11, Amunarrizek 10, eta zerkapen nagusian Unase Izagirre da lehen postuan, eta badator gainera oraintxe Getaria, ikusten dugunean ontzi bat urrutitik, badatorrela eta bandera irabazi espadu, horren bila dator garbi. Eta hau hurbiltzen den bitartean, azken minuto ikusiko dugu Bermeotarren minutu zoragarri hori, bigarren luzean konfiantza hartu dutela, eta hori gorde egin dutela bukararako, eta gorde eta errentagarri bihurtu dute azkenean, bandera etorri delako azken txampa horretan. Bai, lankideok. Momentutxo bat. ¡Cuatro delante! 30 últimas. Va. Iru. Lau. 2. 6. ¡Dálalo! ¡Azkara! ¡Ojalá! Ander 20. Va. Pascual. Sí. Iru. Míralos, Andrés. Rema, Colún. Rema. Va. Va. Va.
portu. Bat, bi, hiru, lau, Risi. Bost, sei. Se escucha, dale. Atrás, atrás. Opa, opa. Hori da esfortzua, eta hemen da Unase Izagirre, patroirik onenaren leian, CaixaBanken elastikoa ipinita, eta hemen zailkapena. Gaur, Goikotxeak 12 puntu, Unase Izagirrek 11, Amunarriz gero 10ekin. Eta zailkapen nagusian, Izagirrek 2 puntuko errenta du orain Gorka Aranberriren aurretik, gero Iñaki Goikotxea eta Cristian Garma. Eta hitza eskatuz, hortxe dugu Eritz Hernandez. Bai, gurekin dugu Zierbenako patroia Borja, bueno, teníais la calle deseada, pero no sé, ¿hay algún embrujo aquí en estas aguas o...? Sí, la verdad es que hemos venido con la idea, ¿no? Yo calculo que todos querían 3, 4, sobre todo 4. Bueno, la 4 ha ganado, pero en las tandas anteriores han andado bien las de tierra, ¿no? Nos ha tocado pelear, que ya sabíamos lo que veníamos, que nos teníamos que enganchar lo que más pudiésemos a Bermeo, nos hemos enganchado en el último largo, nos la hemos jugado a mitad de largo a intentar no despegarnos y al final, pues en las 2 solas que nos ha dejado Bermeo hemos podido pasar a Hondarribia, ¿no? Contentos porque a priori era la calle que todos querían, pero nos ha tocado lucharla y un segundo puesto que sabe casi a victoria. Sí, y un segundo puesto que además quita el liderato de Hondarribia, que se la da a Bermeo, pero sobre todo que os mantiene ahí, en la lucha, y esto ya no es ninguna casualidad. Zierbena ya está aquí y está en esta lucha para disputar banderas y también es el liderato. Sí, a ver, no cerramos puertas a nada, ¿no? Sabemos que lo que hablamos desde el primer día, que íbamos a trabajar con humildad, estamos haciendo quizá el bote que más cambios, se sigue andando bien. La gente que está afuera es gente potente que mañana daremos guerra y a seguir, ¿no? Nos ha dado la oportunidad de estar enganchados a la liga y vamos a seguir enganchados. Bueno, pues eso, mañana más guerra y más espectáculo. Vale, muchas gracias. Quería mandar un saludo a mis padres. Desde aquí, un beso a los dos. CaixaBank bandera bihar jokoan Kantabrian, Castro Urdialesen, Gorka Aranberri orain sariak biltzera, lideraren elastikoa alde batetik, 74 puntu Urdaibait eta Hondarribiak, baina 3 garaipen bermeotarrek, garaipen gehiago, eta horrek ematen dio elastiko hori. Pasa den urtean garai honetan baino beto daude, Mikel. Bai, alaxe da. Hasiera ona zuten izan, gero pizkana errekuperatu, Getaria madeko zer gertatu zen. Ea ba, sariak biltzeko garaia da Gorka Aranberrirentzat, bermeotarren patroiarentzat, eta berehala Basale Anderearen eskutik jasoko du Sestaoko bandera hori. Gorkaren palmarez, bueno, aurretik daukana. Bai. Hau pausu izugarriak ematen ari da. Lana egin ere bai, hori gauzatu alizateko. Zainuke, honek bere ibilbidea bukatzen duenean, eta espero ezagun, hemendik urte askora, historiako patroirik goi, honen txuenen parean, harriko da? Dagoeneko bada. Hor dagoia dani, bai. Eta ez subjetibok izan da, datuak, garaipenek. Hor da, Sestaoko bandera astintzen, Gorka Aranberri, Bermeo Urdaibaikoen patroia. Beste datu batzuk ere baditugu hemen, begira Medina Zeposek, bere garaian Kaikuko arraunlari izandakoa, eta berak... Esan dio, hire herrian bandera, hire herrian. Bai. Paskual ere bai, hemen ibilitakoa. Bai, horixe. Bueno, Paskual oso ibiltaria izan da, bere ibilbidean. Bueno, Kaikun eta ibilitakoa. Maila handiko arraunlaria eta... Galaktikoa. Kluba handitan ibilitakoa. Ea ba... Arraunagoian dituztela ikusiko ditugu orantxe. Garaileak, bermeotarra. Hora rauna botella Gorka Aranberriren oiua,
Sorionak bermeotarrei, patroia bandera astintzen, eta prestatzailea posi baita ere, bere laguntzaileekin, eta ordezko patroiarekin, ontzi txikian. Bueno, hausnarketa egiteko denbora pixka bat badugu, haizea, adibidez, ea zer gertatu den hor, norabideak, grafigintza bidez ere, oso lagungarri izango da hori, ez, ikustea. Bueno, hemen ditugu alde batetik, norabideak. Urdaibai eta Zierbenarena, nola ziagoatik Zierbena eta Urdaibai, nola zabaldu diren, eta hirugarrenean, nik esango nuke, Zierbena eta Urdaibai, bai. Begira azkeneko unean nola etorri diren, Mikel, biak ere? Biak, ara, aretaldera. Baborraldera bezala. Aretaldera. Zierbena, Urdaibaik, 8 metro gehiago egin Gehiago eginda, Zierbenak baino. Bueno, gaur ongi atera zeio. Ia traineru bat, Bai. 12 metrokin, begira. Ondo, asmatu dute, Zierbena berak ere, azkenengo kolpe horretan, Hondarribiari bigarren postu hori kendu dio, eta horrek erabaki du gaurko lidertza, puntutxo horretan. Bueno, eta hemen haizea. Hauxe ikusi nahi dut. Hori bukaerak hori ez da ondo. Astu egin behar da. Haizea hor txebilida mazeiti bera, ea bigarrenean, kolpetxo bat bera, nahi baldin bada, haize pixkat gehiago eta hirugarrenean. Bukaeran gora, baina alde. Mikel, esango nuke, hemen pixka bat denok arraro hitza esan du Gorkak, geu ere une batean zer ari da gertatzen, alegia, haizearen korronteak indarra galdu duela, haizeak igo, eta haize faktore hori nagusitu zaiola korrontari, hori pentsatzen duen. Bai, hori gehituta gainera, eta ikusirik han areta aldetik nola bukatu duten biek, hori nik uste dut kontuan hartzekoa dela. Nire arrazoia edo azalpena da, haizea sartzen den moduan, lehenbiziko bigarren kaleak behar bada, hemen, babes gehiago baduela, hobeto atera direla, eta etortzeko ordea etortzerakon, azkenekunean, haize horrek, hirugarren laugarren kalera bidaltzen zuela, eta hortik ikusi dugun onura hori, hirugarren eta laugarren kaleena, goranzko luzeen bukaera horretan. Bueno, Bermeotarrak hortxe, orain behar bada biharkoari begira edo, aldaketak eta egiten, hemen bat bukatu bezain askar, urrengoa dator, entenatzailearen buruan ez dago besterik. Irriparratzai bagotik entzen, normala den. Bai. Gaur tentzio izugarrian ibili ditugu, patroi denak, entenatzaileak, keskarekin, mugimendu ustel batek ondatzen duelako lan guztia, ez? Hori batetik, eta Borjak eta Gorkak esan digute, plan batekin atera, eta gero nola aldatu den, eta hor unean atera behar dira konklusioak. Bueno, Ibon, errepasotxo bat zerkapenari. Bueno, hortxe ikusten dugu, eta niretzat nola baiteko horre titularra izango litzateke, goran batetik Urdaibaik liderra berreskuratu ez, hartu duela lehenbiziko aldiz aurten, eta hauxe, 3 treneru daudela 2 puntutan. Hori iruditzen zaite nobedadea. Donostiarrak estropada haundia, oso ausarta egin du, ezin izan du, horra 4. lekuan, gero horrik ikusten da, 5., 6., 7. eta 8. urrenez urren. Getaria, Orio, Kabo eta Lekitarra, hortxe 7 puntuan, Kaikuk, iruditzen zait oraindik korta kontrakoa esan du, baina 2. txandana sartzeko oraindik 6 puntuko zera baduela, eta gaur beste hemendik oso onik atera dena, ondarroa da, Santurtzirekin gaur unatorri aurretik puntu bakarreko aldea zuen, gaur bostera eraman du abantaila hori, eta Samerto Lameu Mikel keskatzeko moduko egoeran dagoeneko, 6. estropada jokatuta. Bueno, sailkapenari errepasoa eman eta gero, bagoaz berriz Ibaitzabaleko uretara, hortxe dugu, Eritz Hernandez lankidea, itxia hondiarekin bizi izan dute patroiek gaurko estropada, baita zuk ere hor uretatik, ez da, aurrera? Bai, tentsioa nagusi zen, batez ere azken, orezko txanda honetan komentatu dugu lehen, bi entratzaileak adibidez Orbañanos eta Iker Zabala GPS-erekin beraien patroia zuzentzen,
eta zen olako estropada ikusi duen, ez da? Ibon, nobedadea aipatzen zenuen 2 puntutan hiru traineru ikustea, nobedadea aparte notizia ezin hobea da hori. Ligak kriston interesa du, gaur ere lider aldaketa izan dugu aurreko astean Hondarribia jantzi zuen gorria, gaur Urdaibaire jantzi du gorria, bihar agian beste norbaite jantziko du maiot gorri hori, beraz, biharko ere ikusteko irrikitan. Bihar non, Castron Euskal Herritik bagoaz, ez oso urruti, baina horixe, Castroko estropada eremu bereziragoaz, han ere izango dira ikusi beharrekoak, eta esan bezala Mikel, han ere disfrutatzeko gogoz eta asmoz. Bai, horixe, pos-posi joango gara, asko maite dugu gainera, bertako estropada eremua, garai batean beste giro bat izaten zen, La Marinera goi-goian ibiltzen zenean, oain tristura ere, ematen dit, hemendik distantziatik ikusita, nola dabilen La Marinera, kai ligan eta zuloan sartuta maila galtzeko zorian matematikoki espada, galduta du iaia, ez? Arrastaka, Mikel. Hori da. Baina oso estropada eremu ona da hori, Brazomar hondartzaren parean dagoena, eta metro erdiko olatuak iragarrita badaude, baina han estropada eremu horretan goi mailako lehiak ikusi izan ditugu, Ibon. Hori da, estropada eremu horri izen bat jarri beharko baino, adjetibo bat izen ondo bat, ura lantzatokia da. Eta bihar, zaraut den bezalaxe, edo getxo den bezalaxe. Bihar, metro erdi pasatxo, ura ondo gutxia horrekin, bihar, eta ez da, biharko estropada saltzeko nola baitere, ala delako, eta nik aukeratu beharko banu, 3 itxasoko eremu, bat Brazomarrekoa zera ingo nuke, lehenbiziko kaleak badu, babesguneta bat, baina gero etortzeko, lantzatokia da, eta lantzak olatuak harrapatzen ikusten ditugunen treneruak, iruditzen zait estropadek beste distira bat izaten dutela. Zalantzari gabe. Bueno, indarrak hartu eta han izango gara bihar, Ibon. Saiatuko bera. Ederki, mila esker gurekin izan zareten guztioi, gozatu ederra hartu dugu, Ibaizabaleko estropadek badute saltza, badute grazia, eta izango dute gainera, eta itzuliko gara, nola ez. Bagoaz, bihar 11 eta, bihar ez, goiz, ari naiz, 12an, 12 pasatxo, antxe izango gara, 12 eta 4 hasiko baita gizonen lehia, emakumeek atxedena dute, baina Euskola Beligak jarraipena izango du bihar Castron CaixaBank banderarekin. Eskerrik asko, gora traineru estropadak eta ondo bizi.